Azteko gure elkartasuna adierazi nahi diegu Afari Solidarioetako kideei. Iruditzen zaigu justifika ezina dela pertsona batzuei debekatzea modu voluntarioan otordu bero bat eskaintzea zer jana ez duen jendeari. Justifika ezina eta gizagabekeri bat ere bai. Gainera egiten dutelako instituzioek egin beharko luketen lan bat. Eta gainera, inongo alternatibarik eskaini gabe. Bigarren ideia, esan nahi duguna da, hau alkatearen erabaki bat izan dela, inorrekin konpartitu ez duena, eta ez du zer ikusilik orain dela 2 urte gertatu zanakin. Antzeko krisi bat egon zan, eta EH Bilduren bitartekariari esker lortu genuen alkatetza udaltzaingoa eta Afari Solidarioetako kideak biltzea soluzioak bilatzeko. Orain ez da horrela egin eta honek demostratzen du ze modua politikak egiteko dituen alkate berriak. Beste aldetik asko kezkatzen gaitu, bai Jon Izausti alkateak eta bai Euskal Herri Jeltzaleak erosi egin dutela PPren eta ultraeskuinaren diskurtsoa. Konfundituz migrazioa eta seguritatea. Kontutan hartu gabe, zer jana ez eukitzea dala, hori bai, inseguritatearen faktore importante bat. Gainetik, esan nahi dugu, honekin ez dela ezer konpontzen. Baten pentsatzen badu, horrelako soluzioekin konpontzen direla gauzak oso oker dabil. Zer jana ez duenak bilatuko dituelako moduak eta lekuak jan ahal izateko. Eta bukatzeko EH Bilduren eskaera bat, eta da alkateari zuzenian. Bertan bera utzi dezala ebazpen hau, eta bildu dezala lehen bildu zan bezala mahai batian, denekin, konpartitzeko soluzioak baita ere Afari Solidarioetako kideekin.